Mugikorra eskuan eta ibili munduan. Gure lanbideak, gure harremanak, gure autoirudia, dena pasatzen da honezkero, sarearen filtrotik. Zein ondorio ditu horrek? Badago bizitzeko modu horri uko egiterik? Gaiaren zirrikituetan arakatzeko gurera ekarri ditugu gaur, Iruña Astiz, Jon Abaitua eta Telmo Lazkano. Ongi etorri zulora, has gaitezen. Kaixo hiruroi eta eskerrik asko gure zulo berri hau estrenatzeko preste egoteagatik. Ikusiko duzuen bezala, sekula baino zuloagoa daukagu aurten, baina hala ere elegantea, ez? Bai, oso polita. Gaurko aukeratu dugun gaiak denoi eragiten digu modu batean edo bestean, nire ere bai, aitortuko dizuet askotan topatu duela nire burua Instagramen reelak ez dakiz ordutara arte ikusten, baina bada, denoi eragiten digun gai bat, eta bakoitzak bererara baduzue harreman berezia sareekin. Jon, zurekin hasiko naiz, 2008an smartphoneik gabe bizitzeko erabaki egin zenuen, nola heldu zinen horra, eta jakin ninetik, eutsi diozu gerora? Bueno, erabaki bat izan zen, nahiko hausnartuta, jakinda zeintzuk izango zin igual, onurak eta galerak bebai prozesu horretarako. Egin nagoen bi arrazoi gaitxik, bat, urte sabatiko bat hartu nagoen lanetik, ze ekintzaile izan da, ezitzaile izan da, askotan denbora bat behar zu zeuretzako, eta esan nagoen, hau da neure momentue, itxitzeko telefonue, eta ikusteko benetan niregan zelako efektu ekuida zen smartphonera menpekotasun horrek, eta bebai zen da gizartian zelan afektatzen da honek, eta gero bebai egun baten, ikusi naholako neure burue, domeka baten, 3 ordu eta gero, Instagramen scrolling eitzen, eta esan joe, zer da, no? Zer zabiz eitzen zure bizitzegaz, ez du zure bizitze honetan, ez dakuzu produktori saltzeko, zer zazo eitzen. Orduen, hausolotxa sentsazio oso potente bat eukin hauen, da zabat, kanpora. Iruñe, zu esan dezakegu oso konektatuta bizizarela, ez plano pertsonalean bakarrik, komunikatzaile moduan ere, sarean aritzen zarelako, sentitzen duzu noizbenka etena egiteko beharrik? Bai, eta duela gutxi deskonexioa este bat izan nuen, aurreko urtean hilabete batekoa, eta ez dakit, geroz eta gehiago sentitzen dut deskonektatzeko beharra ikusteko non nagoen, ez, momentu horretan eta nola nagoen. Eta aurkezpenen txanda bukatzeko, Telmo, zu irakaslea zara, eta besteak beste honek guztiak nerabeengan duen eragina ikertzen ari zara. Orain arte zein da atera duzun ondoriorik nagusiena? Ondorio asko, atera da ikasketa harreman die, behaiek nahi. Baina labur komentatuta izango litzateke, behaientzako mugikorra, tresna bat baino zerbait gehiago dela, ez? Eta agian gure gane hori aplikagarria izan daiteke, kontua da desberdintasun handi bat dagoela, ez? Neraben artean eta helduen artean. Hau da, beraie daude, beraien balore, autoestima eta identitate eraikiera sutsu baten, eta 3 arlo izugarri garrantzitsu horiek, osasun mentalean, ari da baldintzatua izaten, erabat, sare sozialen bitartez. Eta nik uste hor, atentzio handia jarri behar duela. Gero helduko diegu berriz ere zabaldu ditugun meloi horiei, baina ohitura zaharrak mantentzeko Julen Portillo kanpora bidali dugu iritzi eske. Zenbateraino gaude mugikorrari itxatxita, lotuta edo engantzatuta? Portillo, zurea da hitza. Nik kontrolauta gat. Holaxe? Gidatzia gat. Eta garrantzitsuena, nahi detenian, ustia gat. Ez gea drogataz ari, badaka izatia, baina ez da kasua. Mugikorrataz egea, zenbat ordu pasatzitugu mugikorrari begira, engantzatuta gaude? Agian batzutan esango nuke baietz, baina ez gehiegi. Guren bera esango nuke baietz. Bakarrikan zea, realan gauzak, kirolan gauzak eta... Egia da, nahiko nituzkena baina ordu gehiago pasatzitu dela, mobilarekin. Ze aplikazio da gehien erabiltzezuna? Uste dut WhatsApp, baina bestela, adibidez Instagramen biltzen naiz asko. Gehiena igual WhatsAppa eta Instagrama. Bideojokoak orokorrean, ezin dizut bat esan pila bat ditut. Instagram, Twitter, eta listo esango nuke. Toxikoenak, hori ondo da. Zenbat ordu pasatzituzu gutxi gora era egunean mugikorrakin? Agian 3 edo 4 esakin. Kalkulatu ezkio uste baino gehiago zeuruna. Batzuetan, informatika osoarekin egin ditu 10 baino gehiago ordu. 2 ordu terdio bai. 4-5 esango nuke, gehienez. Ikustia badaka, zenbat denbora pasatzen. Bai. 12 goi gutxi dian hontan, ordu eta hogei. Nahiko ondo, ez?
Bueno, gaur goizean bastante erabiliot. 11:30 pasatxo dian ondan, 2 ordu eta 16 minutu. Eta egunean 3 ibiltzea. Gaur agian gehiago. 11:30 izateko 46 minutu bakarrik antzuaz. Baina, adibidez beste egun baten, 6 ordu eta 49 minutu. Ba, asko. Ia jornada kompleta bat, ez? Ba, bai. Esango alin bazizuen internet gabe eta mugikor gabe bizi berko zenula, biziko zinan? Bai, zergatik ez? Lasi askoz, bai. Oaine, ondartzara eta baten mobilipe. Segun zertako, sare sozialik gabe bai, internetik gabe, egia da baliabide asko matizkigula, ez? Zailak, pasatu izan du zaiak mobila lapurtu hola, eta ja gaur egun mobil gabe gehatzea ez, mundutik kanpo. Kobazulo bat eman bezala. Jendeak eman ditu zenbaki batzuk, guk Googleko bilaketa azkar batean topatu dugu datua, bataz beste 4 ordu eta erdiz egoten omen gara egunean mugikorrari itxatzita. Datu sinesgarria iruditzen zaizue, ados zaudete, hitz egin dezakegu adikzioaz edo hitz potoloegia da. Nik uste dut baietz, eta datu hori oso txikia dela. Osea, ez da erreala nire ustez, eta ezagit zergatik badago nolabait ez onartzeko joera bat, ez onartzeko hainbeste denbora pasatzen dugula, eta hainbeste denbora baino gehiago nik uste dut hainbesteko dependentzia dugula, ez sare sozialetaz bakarrik, baizik eta internetez, ez? Oraintxe bertan, pentsatzen egon naiz, eta adibidez, ni oraintxe bertan Google Maps gabe, osea, lekuetara joateko, ezagutzen ditudan lekuetara, ez, baina ja oso ohikoa da, adibidez, banago etxean eta joan behar dut geratu naizelako ezakin non, kalkulatzeko zenbat denbora kostatuko zaidan, sartzen ez Google Mapsen, edo bilabesaren aplikazioan jakiteko zein ordutan pasako den urrengoa, ez? Bueno, datuan inguruan, esango nuke nahiko geixio dela. Caritasen azken informeak dio Espainiar estatuan eren batek, hau da, 3 batek, neraben artean, 6 ordutik gora erabiltzen dula egunero. Eta adikzioaren hitz horren inguruan esango nuke, ofizialki ez daula barruan sartuta, denbora kontua dela adatuz gaude ia guztiok, eta bideo joko bezalaxe ez. Eta hor inguruan, nik uste hausnarketa potoloa deula ez. Hor dago, asuntu, igual ez da horren beste nik 5 ordu eitxie, aldotaz egin 5 ordu, konsiente izan da, gauza batzutarako, lanien erabiltzeko, eta baina gauzie da, zertarako eta zelan, eta hor dago nik uste dut arriskue, eta nik uste dut hor dagoela bebai, telmodino moduen, hausnarketa sakona itxeko asuntue, eske eraberien izin dugu hausnarketa sakonik egin, telefonon bagozen, edo bagozen konektauta pantailara. Orduen, nik uste dut, gure gizartietako zen arazo larrizek benetan lantzeko eta konstiente izateko sistemikoki, askotan mugikorra ez da laguna, eta internet bez, Osa da, espazio lasai bat, eta hori lasaitasunan ikuste dut, arriskuen dagoela bai humanidade moduan. Toki gutxi uste du ez, telefonuak hausnarketarako, eta baita, inoiz baino konektatu gauden mundu hontan ez, kuriosua da, inoiz baino bakartiago sentitzen garela, batez ere nerabeak ez. Mugikorra berez ez du zer txarrik, deitzeko erabiltzen badeu, adibidez, egia da hor barruan diteun aplikazio zehatz batzuk direla, komponente adiktibo hori izateko sortuak izan direnak, ez? Orduan, egia da erosoago iti zaigula, ez? Mugikorra zitzeitea orokortasun batean, baina uste noiz behinka komeni dela, ez? Zehaztasun hori itia. Ondorio asko ditu edo izan ditzake aipatu dugun bizi estilo honek edo, bat izan daiteke kontzentrazio gaitasunarena. Uste duzue ahaztu zaigula zer den lekuan eta momentuan egotea? Bai, guztiz. Eta ni naiz lehenengoa kostatzen zaidana pilo bat gainera, arreta mantentzea. Osea, nik igarri dut pilo bat nire atentzio maila jeitsi dela, baina fuerte. Osea, oso bestia. Telmo, zuk nerabengan honek duen eragina aztertu duzu, eta aipatu duzu kontzentrazio gaitasuna, baina hortik arago ere, bai, aipatutako plataforma horiek adibidez, beste ze ondorio izan ditzakete? Galdera, helduleku asko ditu, erantzun horrek. Maila akademiko batetik azten bagea ez, atentzioa izango litzateke lehenengo oinarritako gabezia ez, gure garuna entrenatzen dugu eguna joan eguna etorri, estimulo oso laburretara, utxaletara, TikTokeko bideo azkar horietara adibidez, eta noski hortan entrenatzen badeu gure garuna,
gero ez du erantzuten, atentzio gehiago behar duen beste zerbaitetara demagun pelikula bat, bueno, kezkagarria da. Baina, haratago joanik, beste bi gabezi oso nabaria daude. Atentzioa, motivazioa, eta motivazio hortan ulertu behar dugu, berehalako saritze hori ez izaten jakitea. Zer, mugikorra justu kontrakoa ditu, ez? Aspertuta nago, mugikorra. Nire sentimenduekin ez da egin nola jokatu, mugikorra. Zerbait nahi du jakin, mugikorra. Mugikorra da erantzuna guztietarako, baina da guztietarako guantxe. Eta hirugarrena, eta oso larria dena da, hizkuntzan gabezi oso handia. Bai irakurketa, bai adierazteko orduan, ez? Idatziz edo hitzez. Eta hiru horiek batu ezkero, motivazioa, kontzentrazio gabezia eta hizkuntza arazoak, orduan ulertu dezakegu maila akademikoan ematen ari den gainbehera kognitiboa. Hor, hiru zutabe oso garrantzitsu ditu, eta mugikorretik haratago joa. Neurobiologikoki ere eragina izaten ari da, dementzia digitalaz hitz egin dezakegu baita ere, nola da, gure garunen doai, berezko doaiak, garun artifizial bati ematen ari garen, izan gogoratzeko ahalmena, ez gara saiatzen, nola zen helbidea, edo nola izena zuen ark, segituan hartzen dugu, ez? Edo kalkulo matematiko bat buruz egin beharrean, kalkulagailoa bertan duelako. Guzti horrek, egiten duena da neuronari materia kentzen dio, arrazoia kentzen izkio konektatzeko, eta gerora, gaur egun maila akademikoan hotz egite zaio horrei dementzia digitala. Bai, eta Alzheimerra geroz eta lehenago agertzen ari da, horren ondorioz ez bakarrik, baina indar handia du, ez? Baita ere, asko luzatu gabe, osasun mentalean izaten ari da arazo nabaria. Alde batetikan, 5-6 ordu ematen baituzte, telefonoan, bai, telefonotik jasotako edukiek, ez? Eta baita teknika, teknologikoa, psikologikoa, gero igual aldu hortaz hitzein, eragin nabaria dute beraingan. Baina, garbi da ona da, 5-6 ordu ematen baituzte telefonoan, beste zerbaitetan ez dute ematen. Eta kasualitatez edo kausalitatez, beste zerbait hori da osasun mental sendo bat eraikitzeko beharrezkoa direna. Izan naturarekin kontaktua, sozializatzea, irakurketa, doai artistikoak ematea, aspertutan nagoenan nire sormen ahalmena lantzea, eta batez ere, hauxe, gure harremanak. Orduan, hortxe, doak izu. Nik uste dut gizarte moduen ez da gizaitxik, aseptau dule hau, hasi oindala 15 urte, hasi zanien movimendu hau, sozer positiboki bakarrik ikusten zen, eta izan da, adibidez, metafora moduen ikusten, sustantzia barri bat ataratzen da, barrure, orduan. Esan dudanari baietz, venga, aplikazio hau, esare soziala, bai, bere eta pentsabarik zein zen horren efektu, orduan. Nik uste dauzela momentu batean, danari esan txagu baietz, bai oran gauz ikusten, hormene igual, honek arazo batzuk ekarten dauz, eta hor zentzunen bebaizuk esan zuen arire, gauza igual radikal hau da, bai badauz estudio batzuk zenduek, hor dauz neurosientifiko frantses bat, Michel Desmuget, dako naizena, eta honek gizonak desmontaten dago apurtxuet teori bet, 1900ko hamarkadara gizartien eta batez be gaztetxuen umien koefiziente intelektualak goraka, tendentzia goraka jundala esan daude, hezkuntza mailatik, bizikalitatie beba eta bar, baie, 2010ko hamarkadatik aurrera, hor estankamentu bat dau, eta bai, tendentzi bat oso arriskutsue, berantza, zeuk esan zuen arrazoik aitxik, gaztetxuetan, euren gurasoek baino, koefiziente intelektual bajotxu hau, azten da, eukitzen, orduen, hori da, alarma total, bai. Iruñe, buru osasunaren gaia oso presente dago, eduki sortzaileen artean zure esperientzia pertsonaletik edo erreferente zaizkizun hori begiratuta, ikusten duzu lotura hori, sarei begira, saretarako edukia sortzeko bizitze horrek nola eragiten dio buru osasunari? Ez nire kasuan beti presente izan dut lehenengo ni egon behar naizela ongi gero edukia sortzeko, baina ere oraintxe bertan momentu honetan ez dut dirurik irabazten sarean edukia sortzarekin, baina bai ikusten dut adibidez niretzat adibide garbiena Twitcheko streamerrak dira, ez? Ikusten ditugula nola Ibai bat, Auronplay eta horrelako streamer haundiak, inkluso zenbaki haundiak dituztenak
publizitate marka asko dituztenak atzetik, eta hau da, dirua dutena atzetik, daudela nolabait kateatuak, egunerokotasunean ezagitzen bat orduz aritzera, eta horrek eragina du, ze azkenean sare sozialek ematen diezu lehenengo pixkatxo bat, eta hartzen dizute nahi eta gehiago. Jon, kontrako aldean edo duzuzuk smartphonea uzteko erabakia hartu zenuen, nabaritu zenuen, ez dakit, hoberako aldaketarik edo lasaitzerik zure buruan? Bai, nik ganera eukin hauen bilurru eta zikeran, esaten igual kriston FOMO eukikot, igual hainbeste gauze galtzien egongo nahi, ez nahu WhatsAppeko grupuetan, ze, danak endu dotan, Nokia normal bategaz egon nahitzen, SMS eta llamadas. Eta urte horretako lehoko bi hilabetetan, telefonorik barik, Nokia barik. Hori nire txeko izan zen, nire benetan esan da, bizitzeko momentu zoriontsunetarko bat, kaletik jun, jentiri begire arpire Japon nakoraten nahi, andra bateri barreka, Andri, este loko, no? Esan izango gorra, bai, honestidade guztiz llegaz, azkenin pandemia etorzaniko Bilbon etxien sartunde eta askotan bai sentiduten aben, igual eukitxe WhatsApp edo eukitxe sozer, bai lagunduko sandoztan, edo igual bideoiemada batzuk eitzeko, eta horre momentuen nik egin dauen esperimentu hori pasateko eta benetan klaridadia eukitzeko eta hausnarketa oso sakona eitzeko estremo batetik bestera pasatie. Horretan radikala izan nintzen, intentzionalki ikusteko neuk garbitasunien zein zien efektuek neuregan eta bai soziedadien. Eta zentzu horretan oso urte politxiz zen. Ez dutan euki inolako arazorik. Eta ze onura nabaritu zenuen? Bueno, nik hori baino harinau, 29 urtega zein nauen esperimentu hau, 25 urtera arte do, nik esango nauen, nik hainbeste irakurtzen dotan, memoria nahiko ona eukitxeotan, idazti asko gustatzen zandazten, orduen, ostabera ezin nintzen irakurtzen, blog bat igiri nauen Less Fun, More Fun izeneko, dibertsio gehiago, telefono gitxi hau, eta zentzu horretan hainbeste pajara da eukin nauen, eta idatziota zen, zentzu horretan, neure gaitasunak bebai berreskuratu dota zen horreri esker. Sartu gara pixkanaka lokatzetan, baina plisti-plasta jarraitu horretik audio mezua jarri behar dizuet. WhatsApp talde guztietan dago ahobero bat, eta gurean ere bai, eta kontuz zuenean ez baldin badago ahoberorik zuek izan zaitezkete. Toni, bota. Ei, apa, hementxe Toni, berriz. Beste denboraldi bat zuloran, zinez gaitza, baina bueno, hemetxe gaude. Zu, ez zuela mobila erabili nahi? Oso ondo, bota? Mobila bota? Hobeto, eman nahi, ekarri nahi zuen mobilak, ni salduko ditut eta bota, saldu, inai zuena, orain. Gero ez du balio, kejatzea, eski gaur, nahi zenteratzen ezertaz. Orduan ondokoari esatuko diot mobila. Begiratu jazu hau mesedez. Google Maps irikizuk, zenik ezagot mobila. Baina zuk bai, orduan erabiliko zaitut. Mobilik ez palima bakazue, ez zeate enteratuko. Asumitu hori. Mobilik gabe ezin da, bizi mobila dalako 20. mendeko inventorik onena. Orduan ez padezuena ahi, oso ondo. Baina ez nastu ingurukoak zuen mobila hippie hauekin. Osea, ez padezuena ahi, ez erabili, eta listo. Jun basora, arantzazura, kobazulo batea bizitzea, eta listo. Venga, animo! Mila esker, Toni. Beldur pixka bat ere ematen dit, bere audioa jarri behar dudan bakoitzean, baina ematen digu aitzakia gaiari buelta txiki bat emateko. Orain arte kezkatik aritu gara batez ere, baina egia da mugikorrak edo sareek badituztela alde honak, ez dakit Iruñe, zure kasuan adibidez, zer izan dira sareak zuretzat? Nik uste dut jende berria ezagutzeko aukera ematen duela alde batetikan, agian ez zure inguru hurbilean, mankomuneko hobiekin edo gustuekin bat egiten ez duten pertsonak dauden bezala, agian topatuko, nire kasuan topatu izan ditut ere sarean, adibidez, sortzaile bezala ere hasi nintzen 3.000 tweets ekimenaren baitan, eta hori sarean sortutako ekimen bat izan zen, ez genuen elkar ezagutzen askok, elkar ikusi fisikoki, eta oso polita izan zen, eta horren bidez ere iruditzen zait euskarazko edukia telebistatik kanpo, irratitik kanpo ere kontsumitzeko aukera ematen duela
sareak oraindikan gutxiago, geroz eta gehiago, adibidez saio hau horren erakusle da, eta bertan ere bagabiltza Portillo adibidez ere edukia sortzen ez, plataforma ezberdinetan izan Twitch, TikTok, Twitter, Instagram, denetan, YouTubeen ere, noski, eta iruditzen zait, aukera handiak ematen dituela ere euskara aisialdian kontsumitzeko, euskara bizitzeko ere sarean. Bai, guztiz ados audizioagaz, oso koherentia da ganera. Nik uste dut ez dela demonizau behar. Igual sare sozialak die parte bat teknologia digitalena. Nire partetik, nik hainbeste herramienta, hainbeste aplikazio, hainbeste funtzionalidade digitalak, pertsona hobia hau eitzen dozti askotan. Bai logistikoki, bai ikasteko bai gauze batzutaz, aplikazio bat txinera ikasteko. Eiritzen dut, ordu erdi egunien, bale? Gauze horretaz, bebai, ez da esatie teknologia digitalari eta jutie estremo batera gaur egun ez dako zentzuni, hainbeste oportunidade, hainbeste gauze zauz galduten. Orduen, bebai, da esatie, zek itzen doztu hobe, pertsona hobi haue, kapazidade hobi hauek eukitxie eta zek itzen doz kalte. Horretan zentzuen, guztiz adoz, da nipe bai urte horretan egon nintzen nien smartphone barik, bai lantzimin, txo hau, behitu Instagramen hau ez da izer. Karo, hori naturala da, horre ez dut esango ezetz. Nik uste hor hitza dela arrazionalizatu, erabilera. Guk erabili, mugikorra eta ez berak gu. Hor dago gako eta Leno Iruñek aurreko galderan ondo azaldu du, hortako iritzi kritikoa berdeu, ezagutza bat berdu, zaila da zerbait erabiltzea jakin gabe benetan atzean zer dagoen. Eta mugikorra lehen aipatu dugu hitz hori, mugikorra izan daiteke teknologia neutro bat, sare sozialak ez dia teknologia neutro bat. Eta nik uste dut hor bai izan beharela libre esateko. Kenduin got aste beterako, edo kenduin got bi egunetarako. Hortik urtetie, uneko egun, benetan, haitzen txu ikusi, basauzen sartute, horre hamsterralen moduen, ezin zu ikusi benetan kalte itzen batzun edo ez. Beste batzuk esaten txu, ez zuri kasurik eitzen, beti amak esaten, hau edo geuk igual, olo zeboieta moduen gaskotan. Benetan zeiku ikusi bizu. Orduen nik uste dut, libre izateko benetan persona bat, kapazidade eukibi dagoela eta libertadi eukibi dagoela, esateko, aste beterako itxikot. Nik uste dut, harreman osasuntxu hori eraigitzeko gai garela, eta hori oinarritzen da ezagutzatik eta gaitasunetik. Ezagutza eta gaitasuna bat datoz, eta hauek izan ezkio nik uste tresna izugarri aberatsak izan daitezkela, nire iritziz azpimarratuko nuke demokratizatu dutela ekonomia ikaragarri, inoiz ez bezala, salbu gara edo behintzat alternatiba handia ditugu, betiko ez aparte, bankuak edo enpresen gain, guk gure proiektuak aurrera ateratzeko izugarrizko tresna izan daiteke, ez? Baitare ahotsa eman diote jende askori, lehenetzutenak, eta proiektu egitasmo ikaragarriak eraman dituzte munduko puntu ez ezagunetara, ez? Orduan, nik uste hauxe dala mezua, ez? Arrazionalizatu erabilera, ze tresna izugarri potentea dira, orduan ondo erabilita, oso aberatsak, gaizki erabilita, kontuz, ze bizitza izorratu ez. Nik uste dut 12-13 urte eta gero, momentu horretan, maduridade horretan gauzela ja ikusteko, zeintzutik gauza onak eta zeintzutik gauza ez onak, heltzeko alkarregaz horretara bai. Ikuste dut hor ere oso garrantzitsua dela, ez bakarrik nerabeak, guk ere gure identitatea ez, tresna hauen baitan eratzen joan garela, ez? Eta adibidez niretzat oso adierazgarria da joaten zarela, adibidez maite duzun abeslari edo talde baten kontzertura eta zenbat pertsona dauden hor mugikorrarekin ia kontzertu osoa grabatzen eta esaten duzu, ze pena, gozatu momentu honetaz, horrek ez dizu inor kenduko eta gero gainera nola entzungo den eta nola ikusiko den, ez du zer ikusirik izango zuk hor momentuan biziko duzunarekin. Telmozuk ikasleekin egin duzu ariketa hori, ze resistentzia izan dituzte edo errazta egin zaizu proposamenarekin bat egite ikasleek? Proiektua izan zuen 3 zati, ez? Eta laburrien izan multzateke lehenengo zatian eraiki zuten ezagutza bat, lehen komentatu dauna, ez? Ikusi benetan zer dagoen pantailaren bestaldean, gero iritzi kritiko bat jorratu, eta horren harira aukera bat eman benetan ikustea, ze harreman dugun, eta hortarako Jonek izan duen bezala xe, ez? Aste bete utzi zuten zuzendaritzan, ni neuk barne, bertan utzi genuen, eta eguneroko baten apuntatu genuen zer nola aldatu zen gure bizitza horren harira. Eta hor izan zen hausnarketa oso potolo bat, eta zorionez ikasle gutxi batzuk behaien erabilera 6 ordutatik 3 ordutara jetzi zuten, ez?
eta oso pozik horrekin. Guain, galdetzen maiazu zer izan zen giltza gakoa guzti horretan, ez da bat ere erreza propioz ez, borondatez hori itia izango litzateke, nire ustez, inork ez duela nahi beste norbaiten produktu izan. Eta nire ikasleek ikusi zutenean, ez, produktu ordaintzen ez duzun unetik zu bihurtzen zarela produktu eta zer ondorio ditun hori zuretzako, beraiek izan ziren hori aldatzeko lehenengo pausua eman zutenak, ez? Ikasle garaia bukatu zitzaizkigun batzuei, baina beti dago ikasteko zerbait. Aurten Leo Boriberengana jo dugu gure gaiei beste buelta bat emango dien begirada baten bila. Zure txanda, Leo. Bai, ia denoi bihurtu zaigu mugikorra gure gorputzaren parte. Lanerako, erosteko, harremanak egiteko, denetarako erabiltzen dugu telefonoa. Baina noiz eta nola gertatu da hori. Eta zeini interesatzen zaio. Egiten dugun guztiak salerosten dien datuak sortzen ditu. Eta inteligentzia artifizialaren algoritmoak elikatzen ditugu. Hori, publizitatea jartzen dutenek gure arretagatik ordaintzen duten dirua kontuan hartu gabe. Mugikorra behin erosita merkea dela dirudi, baina zein da horren benetako prezioa? Nor ateratzen da irabazten? Gai hau ere potoloa da eta bukarerako utzi dugu. Zer dago sare sozial, algoritmo eta abarren atzean? Zer diozu, Nik uste dut, gizakize ez dela kapaz asumiutuko hau dana. Biologiko zelan gauzen einge, eta hor dago esaldi bet, esaten dagoena Tristan Harrisek beti, daukaguz emozio paleolitikoek, instituzio medievalak, eta kriston teknologia. Sare sozialen enpresak, eurek, Big Tech esaten datzoi, TikTokeko enpresa, Instagrameko, WhatsAppeko dana Meta, Facebook, eta horrek enpresak, hasi zienien, benetan da igual, oindala 20 urte, hasi zanien Facebook, euren igual bizinue esan sortuti igual horren beste gauze txar sozietarentzako, gitxike hori junda tendentzia horretan aldatzen, ezta? Hor modelo negozio eredu bat argize dagoelako, esan ikusi duen moduen bidizuen, eta hor bai, pertsona batek gaur egun gehiago balizo txo, onura ekonomiko gehiago ekarten txo, enpresa horreri, benetan badauen polarizatuta, narzisista bada, asarratutu badauen, eta bar, zorre pertsona die benetan kaldo de kultibo horretarako. Dago oso diseinatuta, danok bihurtzeko hori. Orduen da, engranaje perfecto bat, oso ondo diseinatuta, horre nioen nintzen ondela 2 urte Stanford Unibertsitatean hor ikasten apurtxu bete euretaz eta bar, eta hor sortu zen, Stanfordeko laboratorio baten, irakasle baten bidez, teknika horrek. Jeffrey Fogg. Hori da, PJ Fogg esaten dara horrek Stanfordeko Unibertsitateko ingenieri onenak horretan dauz. Gure psikologiaren aurka benetan sortzen hori ezta, eta horre nik uste dut, hori mundu kapitalistan, ekonomia kapitalista baten, bale batek hilje gehiago balizo dau bizitik baino, arbola batek ebaitxe gehiago balizo dau, bertan egonda aldatute barik, eta pertsona batek gehiago balizo dau, adikteoa badan, orduen hor hori arazu daku. Erabat adoz. Hor, igual pixat zehazte aldera, logika algoritmikoa, simpleki definituta izango litzateke instrukzioak. Instrukzioak zertarako, gu pantailan aurren mantentzeko, ez? Eta hortarako, erabiltzen dituzte, negozioa modeloan izena da atentzioaren ekonomia, ez? Eta zema eta demora gehiago horreon, guganako edo gurekiko informazio gehiago dute. Eta beraz, hobeto ezagutzen gaituzte, eta horrek bi ondorio ditu. Alde batetikan salmentak igotzen dira, eta bestetikan gu pantailan aurren mantentzeko informazio gehiago dute. Hau da, logika algoritmiko horrek bi funtzio ditu. Eta pixat azaltzeko, ez? Simple baten, zenbat eta demora gehiago egon pantailan aurren, zenbat eta areta informazio gehiago lortzen dute. Eta guk egiten den guztia, mugikorrarekin, dago monitorizatuta, eta biltegiratuta data center izeneko plataforma izugarri handi batzutan. Eta horren ondorioz, berbidaltzen zaigu eduki bat, edo teknika teknologiko, psikologiko bat, gu pantailan aurren mantentzeko. Baina kontuz, ze ez da bakarrik, nahizan, hau lehendik ere egin izan da, baina aldaketa nabari bat da, eta da, gure informazio hori da oso pertsonala, eta dituzte 6.000 milioi
pertsonen informazioa. Hau da, bai, zu ezagutzen zaitugu, baina zu bezalako, zure antzekoa diren milaka edo milioika pertsona ezagutzen ditugu eta dakigu zer balio dun, zer den eragingarria hoiekin, eta zer ez, eta beraz, metodo induktibo da deduktiboa aplikatzen dugu eta eroriko zara, bai edo bai. Orduan, hori da, alde batetikan, baina galdera dagian nundik dator dirua, ez? Normalean guk atentzioa jartzen dugu, berak Leok esan duen bezala publizitate arlo horretan, baina asko zaratago doa kontua, ez? Gure informazio guzti hori da oso baliotsua. Eta bai egia da, agentzia publizistei saltzen zaiela, bai? Baina beste enpresa askoi baita ere. Hau da, egia zan interesatuta dagoen orori saltzen zaie, ez? Orduan, data broker hauek egiten dutena da, gure informazio guzti hori hartu, sailkatu eta lista zehatz batzutan egokitu, ez? Gure izena-bizenak. Izan diabetikoak, izan banandua, izan osasun mental arazoa ditugula, eta bar. Eta orain pentsatu, gogo eta aldera, informazio guzti hori izateak, adibidez, osasun zerbitzu pribatu bat kontratatzelako orduan, zein baliogarria den prezioa zehazterako orduan, edo enpresa kontratatzaile batek baldin badaki zuk osasun mental arazo dituzula edo umeak izatekotan zaudela. Bai, nik uste dut ere interesgarria dela ez, aipatu duzuna datuena azkenean egiten dena da segmentatu ez, eta gu zerrenda ezberdinetan jarri bidaltzen dizkiguten mezuak guregana iristeko filtrorik pasatu gabe ez, eta azkenean horrek egiten du etengabe horrelako mezuak jasotzea gure barnean sartzea eta barneratzea eta naturalki jasotzea ez, eta adibidez hor gertatu zena fake newsak barne Facebookekin, Trumpekin, Cambridge Analyticarekin iruditzen zait oso adibide garbia ez gure datuak nola erabiltzen dituzten ikusteko. Zentzu horretan ez dakit zuei gertatu zaizuen, baina niri adibidez duela gutxi hauteskunde garaian edo askotan agertzen zitzaizkidan kale inkestak Voxen aldeko iritziarekin edo ez dirua inbertitzeko eta kripto munduan sartzeko halako gonbidapenak ez dakit lortu dezakete sare sozialek gure jokabide aldatzea, gure iritzi aldatzea, zer sortzen dizu horrek? Adibidez horretan ikuste dut flipante izan dela, ezakitzuek ikusi duzuen, baina TikToken niri askotan atera zait hola tipo bat kaletik galdeketa egiten eta beti neskak gelditzen ez, eta azkenean galdetzen ziren ea zenbat diru duten kontu korronteta euren bankuan ez, eta ziren, zifra batzuk direla imaginezinak adin horretarako ez, edo aurre ikusten duzula izango dituela 22 urte, eta bazituen, diru pila bat, eta azkenean horatzean zer dagoen ez, azkenean zen Sugar Daddy, OnlyFans, hanken edo oinen argazkiak tartean, baina atzean zer dago ez? Bai, hauteskundean adibide garbi bat deu, estatu batutan, 2016an, Trumpen elekzioetan ez. Hor Brexiten baita ere, baina adibide zehatz bat jartzearen, bertan egin zutena da, pixkat, ez bai horretan zeuden biztanleak lokalizatu, logika algoritmiko horrek ematen duen informazioen bidez, ez? Eta bombardeatu, kasu honetan Trumpen publizitate edo iruzkin edukiarekin, ez? Orduan egin zutena da, pixkat, aldatu pertzepzioa pertsona hoiengan, ez? Ze azkenean egia zer da, ez? Errealitateariko dugun pertzepzioa. Eta bombardatzen badu pertsona bat gai berdinarekin eguna joan, eguna etorri, ez? Azkenean pentsatuko du hola dala eta hala ekingo du, ez? Eta horbe bai, manipulazioa beti existitu izan da gizartean, orain asko intenso da. Azkenean zeu esaten zuen moduen, nik nire nahien atletik klubekue, beti ongo nahi ikusten, atletik klub, ze hona den atletik klub, eta ze txarra igual erreala. Orduen hor zentzu horretan bebai, izan bigara, hor konzeptua dau termino bat dago esaten dela, ekuanime, zuztu dela erderaz, ikusi bizule benetan, hainbeste iturri jarraitu bizuzela. Ez bakarrik bat, ze azkani dau, zeure
sinezkera konfirmatzen eta bir konfirmatzen dabil denbora zuen, eta horrek sortzen da gero polarizazioa, sortzen dago estremuek, eta gero gizarte moduen jeusten gara horretan. Orduen, eta gero bai dauz hainbeste influencer edo hainbeste pertsona, benetan ez dako idearik ez gauze batzuri buruz, edo zer esaten, eta karo, horretaz be, kontuz eukibidu, nor entzuten duen, zelan entzuten duen, nor dan hori pertsona, pizkat behar investigatu, ez derrepente, hau ikusi dut, elkarbonetu ingot, kontuz, nik uste dut horretan, ondino, bide luzie dakule, soziede moduen, eta horretan be, kontu handize eukibidule, etorkizunien, ja badauz arazo asko, etorkizunien, deepfake, inteligentzia artifizialagaz eta bar, oso larriz jalda izan asuntua. Bukatzeko igarle lanak egiteko eskatuko dizuet, hemendik 5 edo 10 urtera, ez dakit, joera zein izango da. Hurrengo gazte belaunaldiek gero eta gehiago erabiliko dute sarea mugikorrak, edo joera alderantzizko izango da eta gero eta gutxiago erabiliko dituzte. Hori ikusi beharko dugu, baina nik uste du tendentzia dela edo pilo bat erabiltzera edo desagertzera, ez? Eta beti gaudela bi polo hoien artean baigerian, eta ikusi beharko da zenbateraino desagertzen diren eta zenbateraino geratzen diren, baina nik uste dut joango direla desagertzen. Nola? Ikusi beharko dugu. Nik, azkenean guk izekizeko nagarar razionalizazio retrospektibo bat ditzen, beti, ikusi, nik esan dauen han epoka naue pasako zala, ez dakitz, baie, nik bai ikusten dut, sare sozialen momentu eba ez izan estatu batuetan, gala inbeste urteia, eta bebai estatu batuetetik hasten dator orain, batez be, gazte asko, ez influencer, perfil hori hartzen, benetan esaten, beste modu bat dago bai, bizitzeko, ez daku zertan danok egon sare sozialetan denbora zuen, enfermedade mentalari buruz, izaerari buruz, eta bar, hainbeste gazte dauz horretan lidergo hartzen, eta gitxinaka be Europara ona badator, eta nik uste dut bebai, hor dagoela momentu bat bebai, dumb phone deitzen dana, dago smartphone, inteligentia, eta dumb phone, tonto, orduen, bebai, gazte asko dabizela orain Nokiara bueltatzen, intentzionalki. Ni zentzu hortan, nire iritzia apalian ez, orain alia da lehen aldian ondorioa, erabat. Beraz, logika hori jarraituta ez, etorkizuna da, gaur egungo ondorio. Orduan nik uste, etorkizun osasuntxoago bat eraikitzeko giltzetako bat, giltza, iragana ondo ezagutzean dut horrela. Hau esanik, esango nuke, horrelako teknologia potente batek gizartean beti izan dula izugarrizko eragina, izan imprenta bere garaian desinformazio ikaragarria sortu zuen eta bertako gerrak zutsuki bultzatu zituen, guazen irratira eta Alemania nazian derrigorrez entzun berra zeon, zer esaten zuen gobernuak, eta hortik ikasi genuen, botere ejekutiboak izin dula kontrolatu edabide bat, eta gaur egun laugarrengo botere gisa definitzen dugu, eta baita ere telebista eta monopolioak, eta bar, Orduan, honekin esan nahi dudana da, nik uste jonekin bat nator, iruñekin baita ere, eta uste gaur egungo gazteek, eta gure laguntzaz, noski, lortuko dutela, arrazionalizazio hori ematea, mugikorrari, eta dituen alde positibo guzti horiek lortu, barneratu, eta sustatu, eta aldi berian, ahalik eta albondori horiek murriztu, bezain beste. Bai, hortan positibo, esperantzakin. Horrekin, Kito gaurkoa eskerrik asko hiruoi, eta zuek deskonektatzen baduzu ez, baina bestela, sareetan aurkituko gaituzue Instagramen, TikToken eta Twitterren, 2 aste barru bueltatuko gara, bitartean, zaindu.